mobilizatzeko gure gaitasuna erakutsi dugu. Gora zuen! Gaur egun, feminismoan emakumeok antolatzeko beharra azpimarratzen jarraitzen dugu. Komunitate feminista konprometitua eraiki behar dugulako. Aurten, gure konpromisoa kaleak okupatzea da, beste eredu sozial eta produktibo bat aldarrikatzeko. Ez dugu, garbiketa morenik nahi. Baina baita ere, nesta lazuena eta bilboko ausuetan antolatuta dagoen emakumena ere. Zuen bati guztien batik lortu dugu batzoaren sortu izua.